Iribar jatetxetik datorrelako, Biba Pili Manterola. Aupa, Pili! Aupa, Pili! Arratsaldeon, Pili! Zer modu? Ongi etorri, Pili! Bostekoa. Ongi etorri. Hau, amarriko ez alda. Nahi duzuna. Bi aldiz. Eseri lasai. Bi aldiz bostekoa. Berriz ere esango dut Pili lehendik ere noizbait egona zara zu hemen, eta da, azkarren sartzen den gonbidatua. Bai. Kristo nervio da, Kristona. Baina Eta eskarmentua, ikusten zaio? O, desiatze, hainbeste kontu dazkat kontatzeko, desiatzen Pero ona. sartzeko, torrozan dezartu. Hori behar dugula, hori behar dugula. Humorea ere sobra daukazeko, gogoan dut oraindik Joseba Olagare gure lankidea. Iribarko atarian, parre egin, eta eutxi ezinik, eta hitz egin ezinik nola geratu zen, zurekin izketan ari zela. Eta noiz bialdu bertzu berri izan. Bueno. Esango diogu joateko, esango diogu. Pili, arratsaldeon. Berdin. Pasa berri dira zinemaldia, Donostiako gastronomika ere, zer modu zibilizarete jatetxeetan, orokorrean? Atxedenik gabe edo nola? Ondo biligea, ez? Nik azken 10 egun hauetan itxita eukide. Eta orduan junaiz gastronomika, baina nire jaiegunean oporretako egun bat hartuta. Hori da. Eta festivalian bai, baina disfrutatzeko aukera izan un pelikula bat, baskulinarikoa, Mugaritz, eta gure kasuan oez ginen enteratu, bezeroik, hola, handikan zatozen famosoikan, oez ginen enteratu, oez da izan. Ez da, hor beti gelditzen da bat du da hori, ez? Beti igual bat beste dator, jakin aian zein dan, dago, klaro. Ez que denak ez ditugu ezagutzen. Hori da. Baina Baina geta etorri dira, izan dia beste jatetxetan, eh? Bai, ez da? Bai, egun bat bio aukera barin badazka ez Donostien euteko, iten du eskapada bat, o getai aldea, o ondarri aldea. Hori da. Eta getaian izan dira. Izan dira, esan duzu gastronomikan izan zarela, Bai. ze giro somatu duzu, Ba, lehen da biziko eguna izan zen, eta pixkat junitzen, apoio sukaldari bezala, Subijanai egin zaion omenaldi hortan, pixkat, sukaldari bezala, apoio bezala, eta ondo, bere hitzaldiaren entzun nun, eta listo. Eta gero aukera izan nun, geure taldekuakin, baskai bat izateko bertan, antxen barruan, azken momentuan maitxo bat jarri zeguten, eta gero jetxik ginen, hori izan pixkatola zona bipo, lehen da biziko aldiz, beste urte ondoren, Bai, baina gero ja jetxik ginen, eta gure proveedoriak, ekoizleak, danak antzeuden, eta horren eskaintzen, horko txampaina, horko urdai aspigua, horko abeste. Etzen nidan deitu, Pili. Etzen nidan deitu. Eta horiek eta zaitu harrapatu, porque bere estanian gustatzen zaie, hola, jatetxiak eta eukitzia. Eta zein zendeten, mai horretan, Pili? Mai horretan ginen, Hilario Arbereiz, porque jetzi ginen dano batea, Igor Arregi Kaiakua, baita ere Roberto Ikare, bai, Aitor Elkanokoare baizan, baina beti zakan entrevistaren bat, eta junto etorri jantzabilen, eta gero baita ere Etxeberrikoakin guztet izan zula itzordu bat baita ere. Eta orduan pixkat zehon ez hemen da esan, baina azaldu zan. Eta gero azaldu zan gure asko maite deuna maia zeakoa, nola da, ganbarakoa. Bai. Bero, biztan da orduan, Pili, sukaldariak elkarrekin ongi moldatzen zaretela, ez da? Bai, oso ondo, eta herritik anazita, Herritik anazita, eta hori izangoet, badibidez, parrilleruen eguna izaten da, abuztuak 10-an, ez? Eta kasu honetan, abuztuan 10 tokatzen zen larun bata, eta tanok ginaben, zaten da, larun bata beti larun bata da. Eta ezan nun, larun bata barin bada, ni ez ni joa. Ez naiz ni izango, eskatez? Eta gero esan zen, aldatu nintzen lehenengo aldiz, eta azte artean egin ginen. Eta ibiltzen geha, txandatuz batetik bestea, amaiketatik ordu bat abitartian. Eta horten Balearrein tokatu zen, behian, plaian onduan. Eta zan gozada bat, porque juntatu ginen, 8 jatetxe horrela, parrilleruak, nagusiak eta langileak eta danak, parrilleruak, eta azken finean parrilleruak enbartzuen baita ere, ez? Eta zan oso ondo atera zen. Argazki hori da oso importantia. Abuztuak 12-13an ateatakoak, dano tope gabiltzanean, hortikan erten eta dana jatetxe danak geneuzkan tope, baina 2 ordu horiek errespetatu zion, tokatu zalako playa onduan ginaben, eta lainotuta tokatu zen. Ara? Eta orduan zaino. Eta ematen zuen otzaila zala, pake-pake. Eta hortikan aurrera, pum. Alere, Pili, parrilla ipatu zuta, Euskal Herrian parrilla kultura hundia daukagu, eta txapelketa nazionala emakume batek irabazi du, Burgoskoa ez alda. Hori, bai. Bai. Eta Vanessa Martín. Vanessa Martín. Bai, jatetxo hortan izan dago de, Marrien izan ginen, gero aitatuko zuen, maia kolektiboko guztiak, presentazio bat egiten, eta bueltakoan, jutekoan landan gelditu ginen, hor Burgoseko hortan, eta bueltakoan hor geratu ginen. Eta hor, guk ezin txuleta jango ginen, han jaten dana, arkumia, hori da, bai, goxaskoa.
Eta orduan ez gineak egun emakumia zala parrillera zehola. Baina goxoa zegoen, ez da? Eta saria beretzat izan da. Bai. Maia kolektiboan ere bazaude, Bai. Pili, beste batzuren artean, Bai. talde badaukazue. Bai. Zer da aldarrikatzen duzuena, aldarrikatu nahi duzuena? Bueno, gu itxien ginen pake-pakian, eta deitu intziguten, hala da. Pake-pakian egon da, bueno, deitu zuten da. Etxera mateneko lan izaten da. Eta orduan bat, dei bat jasotzen zu, da dei hau etorri zan baskulinaritikan etorri zan, ez? Eta orduan ze gertatzen da, bueno, lehenu aitatu ditutenak bai Subijana, eta Berazategi, eta Hilario, eta maixu guzti hauek, bueno, horiek ere daien aurrea dihoazte. Eta hor, bueno, behak urte askotan egon diagoiko jan, baina nik ez dut ezango, eta ez denai behak entzutia, oinorrek entzutia, baina gurekin astu ditzen, baina hainbeste urte damakiunako, 30 urte eta beste bat, maten, ez gaude, relebuen zai, ez da relebua, inor ez da errebulat, ez? Esan duen zela Zubijanak, behak ez daka asmoikan jubilatzeko, nik bai, baina berak ez, eta orduan errespetatu, merda, baina bitartian guretok ilan bila, ez? Eta orduan, deia hau jaso ginen, eta COVID-a baino izan zen, pixka lehenotik jo. Eta orduan, haitu, deiakin bakarrikan, Hori ba, hori zatean iguan, bertati deitzuta, baskulinari. Etxian egon da, deitzia. Irulago sentimetro altoa. Baskulinari gainera izena bera ere. Aizu, esan duzu jubilatu ez dela jubilatuko Subijana, baina Hilario jubilatu da. Hori da, Hilario jubilatu da. Berak asmatu du horretan. Hori da, bai. Eta orduan, esan zuen, itzaldi hortan, bueno, esaten nahi hau izango dela, jubilatuko nahi zelako. Ez naiz jubilatzen, ez naiz jubilatuko. Eta nik esan, Jesus, ni jubilatuko naiz. Gauzak, ez ditu nahi gauza asko utzi jubilazioako. Igual lehena iritsiko eta hasi merde disfrutatzen bitarte hortan. Hori egia da. Baina Maia kolektiboan bi emakume zaudete? Bai, Aizpea Oineder, bai, dago, eta nire bai. Eta gozaten zunien, ze gutxi, bueno, pixkat, horako moko esan berda, plaza gizun ezaten duen bezala, plazandria, eta joku eman berda. Badakit emakume gehiago daudela. Eta dauden horiei nahi diot animatu, pixka moitzen haziezkeo, merkaura, ez da azkenean itxien bakarrik galditu da, pixka erteni berda merkaura, hori azkena, ez aurtiziko merkatuan bezala antxibili gina, gira eta huelta. Eta zu laguntzeko presa daude? Bai, laguntzeko presa, bai. Eta geho, ez zaten gustatzen da, askotan zartzen, neskak eta mutilak, gaur egun pertsonak, enteintzen, hori da, batzuk erdibidean da, ez txetik anazita nik eolako bat da, eta orduan, pertsonak azkenean, gauza da gehor moldatzia. Nik talde horretan ez den nahi izan, neska, nina izan pertsona, nire behakin ondo moldatzea, respetatzen gaur, eta ara jomarraldeu, honea jomarraldeu, jazta da. Hala, izan behar du. Jazta da. Oso ondo, jubilatu nahi duzula esan duzu eta apuntatu dugu hori ondo. Bueno, hasi zara dagoeneko kalkuluak ateratzen? Enaiz hasi kalkuluak ite, baina inguratuta hasi diala kalkuluak ite. Bueno, Pili horrepak izuzo nahi duen. Bueno, urratzen nahi dala, baina, ez handikanik botatzeitu eta marra mabi urte, eta hola, horiek behitzen hasi baino lehenotik jo. Gero igual beste bat faltako da, martxa honetan gehitzen nahi dialako eta gero. Baina, hondik ez nahi behitu. Elkartuko gara, benido rengubiok, Pili. Hori da. Jubilatzen garenean, osongi. Orain ere, bai, ondo, Berak esaten duen bezala, orain ere disfrutako gara, ez utzi geroko. Hori da. Osongi, hori da imar da. Bertako jatetxeak ezagutu eta ondo abaskaldo. Hori da, eta gaine antopatu ondo aben bitartian. Jo, kojo aben bitartian, fungo geha, baina ondo aben bitartian. Hango kritikak egin da sukaldaritzan, da horreko kontua. Bueno, orduan Pili oraindik badaukagu aukera joan eta zure sukaldeaz gozatzeko. Bai. Gustora joaten zarazu, zuk ere joan eta gozatzen duzu? Besten maira joan da. Zure lanera joan da. Bai, izazten ni jatetxean haunean. Bai. Bitan disfrutatzen. Bai. Bestetan, atean nahi zuena eta besten kontura patzeko orduan ez, nahet ezan, bestek jaten eman da, feliz. Eta besten kontura baitare, Pili, togatzen baitare, hori da, bi goza daude, hori bai. Eta ziratik jakin ezkeo, eskatu, eta logo. Eta geho, etxian nik nahi detena da, etxeko kontuak, egon berda fresko. Osa, fresko nahi detezan, nahi etza gustatzen junuan jatetxe batea, oza, nik ezan, gukitzeiten deulako grebiluak gure artian daula ez. Eta jun da pena kontatzen ez dakizen, ekatuta, langileak ez dakize, bakize. Hartu birugun, indar berritu, zaudenian egon berda, puntu hartu gauzai, eta ondo. Arraia penak entzuta eta penak ematea. Hori da, fresko. Hori da, bai. Eta hori da, ez? Eta hori iteko adibidez nik gauza bat inuan. Eta batek esango, ez da behin egoten jatetxean, egoten da, harrapatzen. Nik, irugarrengo benaunan gila nahi ziri barrenean.
Orduan, udaran etzen itxireiten. Oan, aurten hasiak 2 egun eta pasagea. Astean. Astean. Astean 2 egunetan itxita. Horia, eta leheno etzen egiten. Horrek zeiten du azken finean, pertsona. Zuk azkenean aztiak finalidade bat bihartu, ezta? Bastatzeko, preparatzeko, o mosteko aztia baita ere, ez? Eta hor, pixkat ez, baina izan nun, laneko bakarri bizi naiz, beste bizitza bat, bizitza eta artean gaztiare baita, hola. Eta orduan inun, langile bat gehiago hartu berrian, hartu nun langile bat implikatu, da gaur egun deitzen dena sozioa. Batzutan bilatzen da sozio ekonomikoa, eta bestetan bilatzen da ekonomikori beare gustora eoteko aukera, eta gero, responsable, gaur zu, azte gurontan, gehoni, beste atzuan bilo batea. Baina, ertentzeko aukera hori. Baina, kostatuko zan, pausu hori ematea kostatuko zan. Ikaragarri. Eta... Norberaren lanak lagatzea eta... Bai, 17-18 urte badia, azkar pasatzen dalako denbora, ez? Baina, planteatu nunean, aurrenengo gauza junitzen, zehara, izena esan gabe, baina, nire gremilioko batena, ez? Eta zira batean... Zun ondo hartu. Sakrilegioa. Nola, beste bat etxea eta zea, eta neseziadik ez da zea. Etxeko giltzak ematea beste bati. Hori da, ez? Eta gero denborakin azaldu da, nik inuna, ona. Eta, bueno, urte gaixente bazadia, baina oan hau, inunakin balinti izan itzala, eta oan loriak nola jasotzen dira. Oan denborak arrazoia eman dizu. Hori da, eta oan formula hori batzuk erabiltzen nahi dira. O kanpotarrez barin bada, etxeko ez barin bada, o etxekoakin ezaten, oan zu, eta guani. Ez dano batea. Partitu. Porque azkenean bat barin bado gobernatzen, egun batzutan dano komardeo, egun puntualetan, baina bestela dan nien beti ez dago enbarrikan. Bai, 3. belaunaldia zarela esan duzu, Iribar Jatetxan, 4. izango da? Ba, beira, ez den nahi presio hori eukin, nik ez ditu zemea labikan, eta orduan nahi pixkat, ez den nahi izan, pixkat presionatu intziela. Pixka bai. Eta zerratik amorke, garai horietan gurasoak negozio zakaena bai gurien eta bai askotan beti hor zeme bat aukeratzen zuten jarraitzeko. Behan ilusiorik haundien azan jarraitzia. Eta ego jarraitzen bain bazu, iten zizu berritu imerralda jatetxe, berritu nahi izan dena aurrera pausu bat. Eta gero baita ere hor geho gozatu, beak nahiz da jubilatu, etxe inguruan ibili, eta orduan behantzako felicidade hori dena, ez? Behan etapa jarraitzen ikusi, eta gero bertan inongo responsabilidadei gabe, baina hortzen jirau eltan ibili, ez da? Eta pixkat agindu ere bai? Bai, ezke hor tendentzia da, beti haintzen ibili, baina bazea erten iten du horrek, hori da bai. Eta gero guan kio gertatzen da, ni momentuan etxe-etxekoa ez dakat. Torra nik imerden ere etapa ondo bete. Eta geokoa. Eta guan pijatzen nahi asko, nola ezaten dendak eta izte dituenean, ez tekiz zemate itxindu eta ez den nahi neharri, ni nahi den, disfrutau etapa bete eta geokoa. Ez ez dakit. Ondo jaik. Presio gabe. Bili, zora garri, begira, sintonia honean gaudenez, agos musika pixka jarriko. Bai, batez ere, Elisegi, arrautza bukatu, eta batez ere sintonia kristolako dago honek. Hola, etorri leike lanea, Pili, maravilla. Hori da honena. Pili, gauzatxoa, galdera bat. A ber, hor jatetxean, esan duzu, jatekoari eta jaramon asko egiten diozula, imaginatzote edatekoari ere, marinajea kontu hori, eta musikari egiten diozu. Hor jendea jaten ari denean, ze jartze duzu? Ba, bueno, hor gare batian ze oskorri eta zeta jartzen dio, jende nervioso jartzen zan, da orduan, azken fin, ba, ebiskat hitz egiten, nola. Dentistan musika, ez jarri gero? Ez hor, erdibireko bat bilatzen deu, baina gero, ni egile zan da, jartzen du hasieran jende gutxi honean jartzen du musika. Eta gero, tope gabenean, ikustet, handikan musika martxan da zen. Kendu zazu musika horrek, porque tono egin egiten dut, jendea azkenean dara marruaka. Ba, bitxu, Pili, hor daukazu proiektu egiteko, jatekoa, edatekoa eta musika. Dana batera, plater honekin musika hau entzun behar da, eta ardo hau edan behar da. Bai, eta gero mai diferentia bain badia, dana gero hitz egiten oten dira, eta hor, plasagirua, orduan.